Musealiak 9. Oraingoan, 20. mende hasierako ezkontza soinekoa dugu. Jabea, Jesus Arratibel Dorronsoro izan zen, lakuntzan 1884an jaioa. Gurasoak berriz, Ataungo Aia auzokoak. Ezkontzako data zehatzik ez dute, baina 1912 edo 1914 urteen inguruan izan omen zen. Ezkondu ondoren, Arbizun, Nafarroa, bizi izan zen, bertan 1989an hil arte. 8 seme-alaba izan zituen, hauetatik gazteena pieza museora ekarri duen Angela Urrestarazuren ama da. Jesusa gazte-gaztetatik Donostian egon zen neskame, eta ustez bertako jostunen batek jositako jantzia da. Soinekoaren atalak. Alkondara. Motekin irudiak egiten dituen alkondara marroia da. Lepo inguruan, paparrean, bizkar gainean eta eskumuturretan apaindura beltzak dituena. Guztia, liozko oihal gris batean josia dago. Naiz eta barruko zatia erdian lotu, kanpokoa ezkerraldean lotzen da krisketekin, besoaren gainetik gerritik leporaino. Gona, motekin irudiak egiten duena. Alkondararen oihal berdina da. Azpigona, bi oihal beltz desberdinekin egindakoa da. Zumalakarregi museoak 2013tik hasita Ormaiztegiko bainuetxearen memoria gordetzeko asmoz antolatzen duen 19. mendeko eleganteen bilkura proiektuaren osagarri izango zaigu soineko hau. Izan ere, patroiak egin eta ekintza honetan parte hartu duenaren esku jartzeko asmoa baitugu. Gure eskerrik beroenak hemendik Angela Urrestarazu eta bere familiari, museoari aukera eder hau eskaintzeagatik.